Aitana naiz eta gaur atxotitz bat aurkeztuko dizuegu. Aurrealioa! It's me, Mario. Alu, Jose Antonio naiz, ane ikasten ari da. Han zarela badakit. Bueno, bai, harrapatu nauzu. Hau, Aitana, zer nahi duzu? Nekatuta nago zu itxaroteaz. Gaur ez bazara puntual etortzen ni banoa. Bai. Gogoratu, puntual etorri. Zaztu nazaren, aio. Bai? Ane maitea, entzun dut, Aitanarekin gelditu zerela 6etan. Eta ja 6:05 dira, beti berandu heltzen zara, asike, hasi prestatzen neska. Ados, ez izan zu ere Aitana bezain astuna, badakit gelditu naizela. Ni minuturekin prest nago. Zeiretan gelditu gara eta berriro berandu. Hazen ez. Ane, 8 diraia da, prestatu zaitez behingoz! Oraino hala esan dizut lehen, utzi nazarzu bakean, mesedez. Eta gainera mugitu egin didazu, ezin dut zurekin, Non zaude? Ordu erdi dara matzu itxaroten eta ez zara gertu. One hour later. The next day. Animo, Ane, Aitana ja nekatuta egon beharko lirateke zutaz. Bai, zapatillak janzten ari naiz. One eternity later. Ai, neskato hau beti berandu. Etortzen denerako hildago naiz. Beno, ni banoa. Unon, gogoratzen baldin baduzue, atzo algebraren gaia hasi genuen. Eta nik uste formulak oso errezak direla momentuz, ez? Begira nire bolia, zurea baino bea da. Ba, nirea politagoa da. Ez, nirea politagoa da. Ez nirea. Ez nirea. Nirea. Ez nirea. Aizue, iso!
itxe bertan. Ez dugu ez egin. Ez bota mesedez. Ni nire garaian hori egiten manuen ja kaleratuta nengoen. Joder! Ase parea, karakola eta barea. Ni hemen parkean paseatzen nagoen bitartean, gogoratu egin naiz atxotitza azaltzea astu zaidala zuei, bai, zuei. Beraz, azalduko dizue. Bueno, badakizuenez, anetani oso ezberdinak gara. Baina elkarri maite gara. Eta oso lagunak gara. Orduan, gogoratu behar zarete lagunak zaindu behar dituzuela. Beno, ni banoa eta gogoratu. Ase parea, karakola eta barea.